Gaurkoan kalera atera gara, ozen aldarrikatzera, 1.400 euroko pentsio minimoa beharrezkoa dugula ja, behar dugula orain. Eta Nafarroako gobernuari eta bai Nafarroako parlamentuko talde parlamentario desberdinei exigitzeko eta eskatzeko 2024ko aurrekontu legean partida bat aurre ikusteko 1.400 eurora iristen ez diren pentsio guzti horiek osatzeko. Ezinbestekoa iruditzen zaigu aldarrikapen hau kalera ateratzea, iruditzen zaigulako bizitza duin bat garatu alizateko ezinbestekoa delako pentsio minimo bat edukitzea, eta gainera bai azpimarratu nahiko genukeela pentsio basuenak, emakumezkoenak direla, bizitzan zehar garatu dituzten zaintza lan ez ordainduen ondorioz, eta horregatik ezinbestekoa iruditzen zaigu 1.400 euroko pentsioa pertsona guztientzat eskatzea. Baby!